batean ezarritako aparatuak buelta ematen ditu, amak hor lagatzen zuen, aurraren pisuarekin buelta soinua egiten zuen, da barruko monjak jakiten zuen horria umea zegoela, ezta? Orduan, tornoak ezarri eta gero, asmoa zan ume horiek iluden eskuetan ustearen bailen, eroskituak izateko, zen esneak ere zuen funtzionatzen, esne maternizatua ez zegoen. Orduan hori ditzen zian, behiesnea, pixka bat, ezakite, zereal batzukin hor naztuta, baina inudeak ziren espositoak eroskitzen zituzten emakumeak. Esan dut, esne eskasi garai horretan oso garrantzizkoa zen bilatzea emakumeak bularra emateko aurra hori, ezta? Eta emakumeak, bi inude mota zeuden kanpokoak eta barrukoak. Kanpokoak ziren, emakume eskonduak, izaera honekoak edo jarrera honekoak aurra galtzen zutenak, aurraren hastapenetan edo eta esnea zeukatenak emateko. Eta orduan hor, udal batzordeek eskatzen zieten edo esaten zieten, begira, jainkoak batera eman badizu, hartzazu beste hau, lagunduko duzu eta gainera aldundiak ordaindu egingo dizu. Eta, altzala baserrietan nahi zituen aldundiak kokatu, giro zuzkuntzua zakolako, eta gero zeuden barruko inudeak, hauek normalean beti ama eskongabeak ziren, erditutakoak, edo agian Donosti edo Tolosa hasiera batean Tolosako amatasun gelan erditutakoak, normalean bazterkeri arazoengatik edo etxean haurdunaldiak sortu zuen iskanbilagatik etxera bueltatu ezin zituztenak, horiek pasatzen ziren ziazka etxera, eroskitzen zuten berea eta beste bat, eta beste bat hola txandaka, bereari aktualdi guztietan ematen zioten, eta gero altzuten neurrian bestei ematen zioten bularra.